Nolabait ezateko Getxoren bultzatzen ari garen Getxoko modernizazio prozesu horretan oinarrizkoak diren bi proiektu eramango ditugu hurrengo ostegunean ospatuko den hurrengo osoko bilkurara. Alde batetik Romo Kulturetxeko oinarrizko proiektua eta Getxo Antzoki Berriaren oinarrizko proiektuak. Bi zutabe nolabait modernizazio prozesu horretan eta beraz garrantzi handiko proiektuak. Getxo Antzoki Berriari dagokionez, azpimarratu nahiko nuke ez dela, denok dakigun moduan lehenengo aldiz osoko bilkuratik pasatzen dela. Legealdi honetan ja bost biderretan edo pasatu da osoko bilkuratik eta kasu guztitan nolabait gehiengo garrantzitsu bat eduki du, gehiengo garrantzitsu baten babesa eduki du eta kasu batzutan ere aho batez aprobatu egin da eta alde horretatik gogoratu Alderdi Popularrak ere proiektuaren alde egin zuela APOren aldaketa planteatu genuenean, hau da, momentu erabakikorra batetan egin zuzen ere. Eta gero, Alderdi Popularrak alde batera geratu egin da eta ez du proiektua babesten. Edo zein kasutan beti, berriz esaten dut, osoko bilkuraren babesa oso importante bat eduki du eta beraz eta uste dugu jarraituko duela babesa hori edukitzen. Ostegun honetan pasatzen dugu berriz eta gero hau ere jarraituko da pasatzen. Eta ez bakarrik proiektu bezala, alde horretatik horrerazin nahiko nuke nolabait martxan dauden obrak ere martxan jartzeko esleitze prozesua ere osoko bilkuratik pasatu zela eta zuzen ere 2009ko ekainaren 26an nolabait obrak esleitu ziren eta hori dela eta ja badaude martxan. Azpimarratu ere, lehenengo momentutik adierazi genuen bezala, gure Getxo Antzoki Berri honen obrak aurrera eramateko momentuan faseetan joateko aukera hori aurrera eramatea erabaki genula, 3 arrazoiengandik. Alde batetik, nolabait faseen sistema honen bitartez proiektua hobetzeko aukera zabaldu egiten dituelako, hain zuzen ere lehenengo faseak aurrera edo faseen ejekuzio aurrera doazenean hurrengoak hobeto lantzeko aukera ematen digulako, teknikoki hitz egiten ari naiz. Bestaldetik ere, nik uste dut denbora irabazten dugula dudarik gabe, esken batean itxoiten baldin badu ejekuziozko proiektora nolabait denbora asko baldu galtzeko arriskoa dugu iratekelako, hau da, proiektua guztia itxita egon artez baldin bagenu ez bultzatu, orain hasiko ginateke nolabait obrak martxan jartzen eta beraz denbora galtzi izugarria izango litzateke. Eta hirugarren arrazoi garrantzitsu bat, nolabait fasetan joate honek aukera eman digulako azken batean proiektua hobetzen. Ez bakarrik teknikoki baizik eta ere aukera eman digu osokideek komentatu dizkiguten iradokizunak aztertzeko eta bere kasuan sartzeko eta proiektua aldatzeko eta zuzen ere iradokizun hori esker proiektua aldaketa nabarmenak jaso ditu orain arte. Are gehiago, oinarrizko proiektu honen bitartez proiektuaren zehaztasuna nolabait oso importantea da, bakarrik matiz edo apunte tekniko batzuk edo geratuko lirateke zehazteko, baina oraindik zabaldik ditugu gure ateak osokideekin egoteko eta euren iradokizunak entzuteko. Are gehiago, atzo bertan egon ginen eurekin eta hala esan genien, ezta? Beraz, jarraitzen dugu, baina kontuetan hartuz azkeneko faseetan gaudela, ejekuziozko proiektua bakarrik geratzen da eta beraz margena gero eta gutxiagoa da, ezta? Alde horretatik, Alderdi Popularrak aurkeztu du mozio berri bat osoko bilkura honetarako eta aurrekoan behin eta berri azken bola honetan planteatu baldin badu alboan, Getxo Antzoki Berriaren alboan dagoen telefonikaren eraikuntza industrial horren aukera musika eskola bertara eramateko, orain hori alde batera utzi du, antza denez ez dute baliogarria ikusten edo aukera bezala aztertzen eta beste proposamen bat jartzen digute mahai gainean. Eta nahi dute musika eskola, Lortako musika eskola hemen San Martineko eraikuntza honetara ekartzea.
Bueno, nik uste dute seriotasun falta izugarria adierazten duela Alderdi Popularrak horrelako birajean emanez, argi eta garbi adierazten du zelako erantzukizun falta daukan. Eta gaina, are gehiago ikusita, hain zuzen ere aukera hau da, algortan, hemen San Martineko Getxolan edo Aintzineko Behargintzarako eraikuntza honetan, musika eskola jartzeko aukera hori ikusita, berak, eurak, Alderdi Popularra gobernua egon zen garaietan aztertu izan zela. Hain zuzen ere, 80-91 urte horietan Alderdi Popularra gobernua zegoen Getxoko udalean eta musika eskolaren kudeaketa zeraman. Eta momentu horretan eskatu zuten azterketa bat egitea, hain zuzen ere algortan hemen zabaltzeko delegazio hori, eta azterketa horren arabera argi eta garbi adierazi zen edo jarri zen txosten horretan ez zuela eraikuntza hau batez betetzen garai horietako hezkuntza musikala emateko exijitzen zituen baldintzak, ez zituen betetzen. Eta hitz egiten ari gara orain dela 20 urteko baldintza batzuk, arau batzuk, ze izango da gaur egunean. Ez da beraz, edo ez dira gogoratzen, edo ez dakite, edo ez dute gogoratu nahi, zuzenera azterketa hori egin zela eta alde batera utzi zela. Horregatik esaten dut, seriotasun falta izugarria ikusten dudala Alderdi Popularraren aldetik, eta berriz ere nolabait auzokideen aurrean retratatu egin dela, seriotasun eta erantzukizun falta horren bitartez. Eta eramaten dugu, bigarren proiektua ere oso importantea dela, uste dugu, hain zuzen ere Roma Kulturetxeari buruz hitz egiten ari gara. Oinarrizko proiektua eramaten dugu ere osoko bilkurara, eta beraz, nolabait, Getxo udalerriko kulturetxe potenteena martxan jartzeko pauso oso garrantzitsuak egiten ari gara. Momentuan nolabait proiektua ezagutarazi, jakinarazi egin genuen, bai auzokideen artean, bai udaltalde gobernuen artean, bai elkarteen artean, erantzuna positiboa izan zen, eta eramaten dugu osoko bilkurara bertatik pasatzeko eta esleitze prozesua aurrera eramateko eta adjudikatzeko helburu horrekin lehen obrak hasteko. Beraz, modernizazio prozesu horren bigarren zutabe honekin ere jarraitzen dugu, modernizazio horren aldeko apostua gure aldetik garbia delako eta jarraituko dugula dudarik gabe.